Kaixo lagunok, gu Goizeko Izarra ikastolako 4. mailako ingurumen zientzietan adituak gara. Ura beharrezkoa da izaki bizidunentzako. Uri gabe ez litzateke lur planetan bizitzarik egon. Baina munduko milioika pertsonek ez dute edateko ur seguruen zerbitzurik eta beraz gaixotzeko arriskua dute. Etxeko irabaztiek ur garbiaren sarbidea handituko luke mundu osoan, eta guk gure asmatu dugu. Hemen daukagun materialak eta baliabideak. Area, egurrikatza, kotoia, bixiba, txanta kontagailua, plastikozko botila bat, eta ur zikina eta baso txikiak. Lehenengo botella moztu dugu. Plastikozko botilaren goiko zatia hartu eta kotoia ipiniko diogu botilaren lehenengo geruza izango da. Sartu ere bigarren geruzan. Sartu egurrikatza. Hirugarren geruza. Hirugarren geruzan botila zatian, beste botila zatiaren goikaldean jarriko dugu eta ur zikina botako dugu. Prozesua 3 aldiz errepikatuko dugu. Bukatzeko tanta kontagailuaren laguntzaz lixiba tanta batzuk botako ditugu ontzian geratu diren uretan. Ikusi iragazitako hasieraka baino garbiagoa dago. Zikinkeria filtroan geratu da. Eskerrik asko!